Arratsaldeon ikusle ongi etorri Xaloa telebistara. Gaur ekainako 30 hortzirala asteragoa egunak utzizkigun albisteekin. Nafarroak aur lapurtua sartu ditu frankismoaren biktimen legearen barruan. Altsasuko gazteen senideak Europako Parlamentuan izan dira babes eske. Martxoaren 11ko istiluengatik atxilotutako 3 gazte errenteriarren espetxaldia berretsi du Auzitegi Nazionalak. Maria Txibitek jarraituko du PSN-ren idazkaritza nagusian. Espainiako kontuen auzitegiak 2014 eta 2015 urteetako Nafarroako kontu orokorren dokumentazio eskatu dio Foru Gobernuari kontuak ikuskatzeko asmoarekin. Nafarroako gobernuak ordea horretarako eskumenik ez duela iritzi dio. LAB eta ELA sindikatuek ekarpen bateratu egin diote Nafarroako kontratu publikoen legeari. 2016ko San Ferminetan neska bat bortxatzeagatik espetxean dauden 5 akusatuek fidantza bat ordaintzaren truke kalera atera nahi dute. Guardia Zibilak 9 pertsona atxilotu eta 54 kilo espita atzeman ditu Nafarroan. Bilgune feminista jaiak gozatzeko espazioa direla gogorarazi du. Memoria historikoarekin hasiko dugu ekaineko azken eguneko albistegia. Nafarroak aur lapurtuak sartu ditu frankismoaren biktimen legearen barruan. Alderdi guztiek babestu dute legearen aldaketa, PPk izan ezik abstenitu egin baita. Nafarroako Parlamentuak aur lapurtuen biktimak frankismoaren biktimen legearen barruan sartzea adostu du. Aurrak lapurtu zizkieten familiak eta nortasun biologikoa bilatzen ari diren pertsonak barne hartzen ditu legeak. Alderdi guztiek babestu dute legearen aldaketa, PPk izan ezik abstenitu egin baita. Egindako kaltea konpontzea eta biktimek nortasun biologikoa ezagutu dezaten bideak irekitzea da aldaketaren helburua, frankismoko gainerako biktimen pare hartzearekin batera. Aurreikusi dituzten neurrien artean biktimen omenezko ekitaldi instituzional bat antolatu dute estatuari gertakari horiek iker ditzan eskatzeko eta zigor kodea alda dezan gizarteriaren aurkako krimen gisa epaitu eta preskriba ez daitezen. Era berean aur lapurtuen errolda bat aurreikusten du Nafarroako Unibertsitate Publikoaren dokumentazio funtsarekin lan hitzarmena eginda eta adopzio irregular kasuak argitzea eta adopzio onartu ez duten ama biologikoak identifikatzea. Helburu horrekin, 1936ko uztailaren 18tik 1978ko urtarrilaren batera izandako adopzioen inguruko liburuak adingaben zaintzarekin zerikusia duten espedienteak edo mediku historiak dituzten erakundei laguntza eskatuko diete. 1979an eta 1980 arteko biktimen kasuan arauak aurreikusitakoari egokitzen diren edo ez ikusi beharko da. Ezkerrak sustatu du ekimena eta Geroa Bairen, EH Bilduren eta Alduguren babesa jaso du. 2013an ikerketa batzordeak ondorioztatu zuen ezin zela esan aur lapurtuen trama bat egon zela. Altsasuko gazteen senideak Europako Parlamentuan izan dira babes eske bertan azpimarratu zuten ez dutela inpunitaterik eskatzen ikerketa neutral eta zorrotz bat baizik. Europako Parlamentuan izan dira Altsasuko auziko gurasoen taldeko kideak eta haien abokatuetako bat kasuaren berri emateko eta babesa jasotzeko asmoz. Prentsaurrekoa egin dutean, gero, estatu eta talde ezberdinetako zenbait parlamentarirekin bildu dira eta eskubide zibilei buruzko konferentzia batean parte hartu dute beste herrialde batzuetako hainbat islarirekin batera. Altsasuko gurasoekin batera prentsaurrekoan agertu dira Marina Albiol eta Xavier Benito Espainiako IU eta Podemos alderdietako parlamentariak eta Josu Juaristi EH Bildukoa. Eako Izaskun Bilbaoren babesare jaso dute gurasoek agerraldia parte hartzerik izan ez duen arren aspalditik programatuta zuelako beste ekitaldi bat eta bidaia bat atzorako.
Atzoko prentsaurrekoan azpimarratu zuten ez dutela impunitaterik eskatzen, ikerketa neutral eta zorrotz bat baizik, halakorik ez baitu egin haien ustez Espainiako estatuak. Justizia eskatzen dute giza eskubideak, Europaren eraikuntzaren motore izan diren oinarrizko eskubideak eta berme demokratikoak errespetatzea. Altsasun feste egun batez, ostatu batean gazte batzuen eta lanordutik kanpoan zeuden guardia zibil batzuen artean izandako borroka batean, polizia batek orkatila bihurritu zuen eta besteek zauri arinak izan zituzten. Horregatik 9 laguni terrorismo delituak leporatzea gehiegikeria dela salatu dute gurasoek Bruselan eta Altsasuko auzia kanpaina mediatiko bortitz baten emaitza dela. Gogoraratu dute nazioarteko hainbat eragilek, besteak beste Nazio Batuen erakundeak ezbaian jarri dutela Espainiako legedian terrorismo delituaz jasotzen den definizio eta bereziki Espainiako Auzitegi Nazionalak horri buruz egin dituen interpretazioak. Gazteak eta haien senideak jasaten ari direna neurriz kanpokoa, bidegabea eta bereziki larria dela adierazi du EH Bilduko Josu Juaristik. Podemoseko Xabier Benito Karbullatu egin du kasua eta salatu du salbuespen legedietan oinarrituta daudela gazteen aurkako akusazioak. IUko Marina Albiolek Auzitegi Nazionalaren jokabidea salatu du, salbuespen epaitegitzat jo du. Hain justu auzitegi horren eskuetan dago kasua, Gorenak argudiatu ondoren Nafarroako Auzitegi Nagusiak ez duela eskumenik gertakari horiek epaitzeko. Terrorismo delituak leporatuta 9 gazte daude auzipetua. Iazko urriaren 15ean izandako istiluengatik. Azaroan 8 gazte atxilotu zituzten eta espetxean jarrautzen dute haietako 3 Jokin Unamunok, Oian Arnantzek eta Adur Ramirez de Aldak. Elkarrengatik bananduta daude 3 espetxetan Altsasutik 800 kilometrora eta FIES erregimenean preso arriskutsuenei jartzen dizkieten baldintzekin gurasoek salatu dutenez. Auziak orain arteko martxan jarraitzen badu 10 eta 15 urte bitarteko zigorra jaso ditzakete gazteek. Hori neurriz kanpokoa dela uste dute gurasoek eta gogoratu dute haiek ezagutzen dituzten antzeko auzi guztia zigor txikiagoekin, kalte ordainekin edota isunekin konpondu direla. Iruñan martxoaren 11an izandako istiluengatik atxilotutako 3 gazte errenteriarren espetxaldia berretsi du Auzitegi Nazionalak. Carmen Lamela epaileak uste du berriz ere delituak egiteko arriskua dagoela 3 auzipetuak askatuz gero. Iruñeko instruzioko 4. auzitegiak desordena publikoak eta terrorismo egotzizien atxilotuetako 4 gaztei zigor kodeko 473 bis artikulu oinarri hartuta. Apirilaren 12an ordea Nafarroako lurralde auzitegiak ebatzi zuen Iruñeko istiluek ez dituztela betetzen horra aipatzen diren baldintzak, besteak beste azaldu zuten ez dagoela inongo referentziarik gertaerak erakunde edo talde kriminal baten eraginpean izan zirela esateko. Hala, zigor kodeko 457 eta 457 bis artikuluetan kokatu zuten auzia, gertaerak larria direla esan arren. Espainiako Auzitegi Gorenak ebatzi zuen Auzitegi Nazionalari dagokiela gaia aztertzea eta Carmen Lamela Auzitegi Nazionaleko epaiak berretsi egin du 3 gazteen atxiloaldia. Argudiatu du martxoaren 11an Iruñan izan ziren istiluak argi antolatuak izan zirela eta beraz, uste du auzipetuek delituek berriro egiteko arriskua dagoela. Etorkizunaren alde plataformak manifestazio bat antolatu du uztailaren 2 etorkizunaren alde atxilotutako gazteak askatu lelopean. Errenterian izango da, eguerdiko 12:30 abiatuko da, herriko plazatik eta martxa isila izatea nahi dute. Maria Txibitek jarraituko du PSN-ren idazkaritza nagusian atzo amaitu zen barne prozesua eta Txibite zen hautagai bakarra. PSN-ren barne prozesua atzo amaitu zen idazkari nagusi izateko hautagaiek militanteen abalak aurkezteko epea. Maria Txibite egungo idazkari nagusia zen hautagai bakarra eta gutxienez militanteen erroldaren 10% babesa lortu behar zuen, 151 inguru. PSN-eko etika eta berme batzortea jakinarazi duenez, 429 sinadura aurkeztu ditu Txibitek, eta horietatik 427 ziren zuzenak. Hortaz, hautagai bakarra izan da ez dute hauteskunde primariorik egingo eta zuzenean aukeratu dute idazkari nagusi. Orain, udaletako PSN-eko taldek batzarrak egin beharko dituzte kongresura bidaliko dituzten ordezkariak aukeratzeko. Uztailaren 29an egingo duten Nafarroako sozialistek 11. kongresua. 2014 geroztik da Txibite idazkari nagusia Roberto Jimenez ordezkatu zuen karguan.
Aurrera jarraituko dugu albisteekin, Espainiako kontuen auzitegiak 2014 eta 2015ko Nafarroako kontu orokorren dokumentazioa eskatu dio foru gobernuari kontuak ikuskatzeko asmoarekin. Nafarroako gobernuako ordea horretarako eskumenik ez duela iritzi dio. Zaila da zeure burua errebelde deklaratzea egiten ari zarenan legea betetzea bada. Hitz horiekin erantzun dio Uxue Barjosek, Nafarroako lehendakariak, Espainiako kontu auzitegiaren inguruan sortutako polemikari. Izan ere, El País egunkariak argitaratu du, Iruñeko gobernuak errebelde deklaratu duela bere burua, Madrilgo kontu auzitegiak 2014ko eta 2015ko ekitaldietako kontuei buruzko txostenak eskatu dizkiolako eta Iruñeak ezetz erantzun diolako. Fiskaltzara jotzea aztertzen ari da kontu auzitegia desobedientzia izan daitekelakoan. Barkosek gogorarazi du Nafarroako kontu ganberari dagokiola Nafarroako gobernua eta lurraldeko udalak ikuskatzea eta ez Espainiako kontu auzitegiari. Beraz, azpimarratu du ez dutela matxinoen jarrera hartu, baizik eta legea betetzen ari direla aurreko gobernuek egin duten era berean. Nafarroako kontuen ganberako presidentak ere, Axun Olaetxeak, gogor defendatu du fiskalizazio eskumena haren esanetan eztabaida antzua eta zentzugabea da, eta ez jankintasuna aurpegiratu dio Espainiako kontu auzitegiari foru erregimenaren eta foru hobekuntzako 18 bis artikuluan adostutako formularen gaineko ezagutza falta hain justu. Foru hobekuntzaren 18. artikuluak aitortzen dio eskumen hori eta Espainiako konstituzioaren lehen xedapenak foru lurraldeen eskubide historikoak bermatzen dituenak. Era berean Olaetxeak agiri batean zehaztu du, hain zuzen ere hori izan zela gairik arrantzatsuenetako bat foru hobekuntzaren negoziazioetan, fiskalizazioaren eskumenaren banaketa. Nafarroak bere kontu publikoen gaineko fiskalizaziorako eskumen oso eskatzen zuen eskubide historikoetan oinarrituta. Aldiz, estatuaren ordezkariek kontu auzitegiaren izaera goren aldarrikatzen zuten Konstituzioko 126. artikuluak aitortzen diona. ELA eta LAB sindikatuek ekarpen bateratua egin diote Nafarroako kontratu publikoen legeari. Atzo aurkeztu zuten hau prentsaurrekoan. Egun honetan biazkere tortxeagatik, badakizuen bezala, gaur ELA eta LABen aldetik Nafarroako kontratu publikoen legeari egindako ekarpenen aurkezpena egingo dugu, ados, eta igual aurkeztuko du hemen gaudenok, bale? Rosika Iriarte, LABeko Iruñerriko eskoldeko arduraduna, Imanol Pascual, ELAko negoziazio kolektiboaren arduraduna, ni Manol Carrera, LABen bozeramailea Nafarroan, eta gero Pablo Rodríguez Sánchez, ELAren zerbitzu pribatuen arduraduna, bale? Hasiko gara irakurketarekin. Zerbitzu publikoak azpikontratatzearen ondorioz benetako administrazio paralelo bat sortu da Nafarroan esan dezakegu, non milaka langile aritzen diren. Bestelako gogoetak alde batera utziz, azpikontratazio hori negoziazio gai izaten da sarritan enpresa pribatuentzako, kasu gehienetan langileen lan baldintzen kontura. Gure iritziz, administrazio publikoa arduratu behar da ematen diren zerbitzuen kalitateaz, azpikontratatuenaz ere bai. Eta ez dago kalitatezko zerbitzurik, zerbitzu horiek lan baldintza prekarioetan ematen baldin badira. ELA eta LAB sindikatu ontzat, ukaezina da diro publikoaz ematen diren zerbitzuen azken erantzunkizuna administrazioari dagokiola. Orain arte jarraitu den prozeduraren arabera, zerbitzuak kostu gutxieneko enpresei esleitu zaizkie, batzuetan zerbitzuen kostutik bera ere esleitu dira, berazko enkante baten moduan. Ez dago erran beharrik horren eragina enpleguan eta baldintzen islatu dela. Praktika horrekin batera administrazioek azken urteotan ezarri dituzten murrizketen eraginak ere baditugu. Enpresa batek ere ez ditu bere gain hartu murrizketen ondorioak, eragin txarrak bakarrik langileen leporatu zaizkie beti.
Baita ere, negoziazio kolektiboan estatalizazio ondorio txarrak ekarri ditu azpikontraten langileekiko. Nafarroako hitzarmena erreferentzia bezala zeukan sektore batzuk hitzarmen estatalengandik ordezkatuak izan direlako. Gorago azaldutakoa aintzat harturik, Ela eta Lab sindikatuen ustez, laster batean Nafarroako parlamentuan eginen den kontratazio publikoen legearen izapidetza abagune aparta izango da lege baliabideak ezartzeko eta enpleguaren kalitatea hobetzeko. Elaren eta Laben iritziz, Nafarroako gobernuak prest daukan lege egitasmoa azkenean parlamentura igortzen badu, aukera paregabea galduko da azpikontratazioaren bidez ematen diren zerbitzu publikoen kalitatearekin benetako konpromisoa hartu dela erakusteko. Zerbitzu publikoen kalitatea lan baldintzen kalitatearen menpe dagoelako. Lege egitasmoa gobernuaren baitan onetsi baino lehen sindikatu biok egin genituen ekarpenak ez dira aintzat hartu. Izan ere, ez da bermatu subrogazio kontrata guztietan, ez da txertatu nahitez bete beharreko klausula sozialek, lehen eta behin administrazioak behartzeko eta gero enpresa esleipen hartzaileak behartzeko, enpleguaren gutxieneko estandar batzuk errespetatzera. Lan baldintzak, lan segurtasun neurria, kontratazioan diskriminaziorik ez, partaidetza sindikala eta bar. Zein nolako zerbitzu publikoak nahi ditugun eztabaidatu behar da, eta eztabaida hori kontratu publikoen lege izapidetu bitartean egin behar delakoan gaude. Eta eztabaida horren inguruan bi eredu daude. Eredu ekonomizista, gauza ororen gainetik prezioa lehenesten duena, eta beste alde batetik gizarte eredua kostuaren gainetik zerbitzuaren kalitatea azpimarratzen duena. Kalitate hori zentzu zabalean ulertuz. Beraz, aldarrikatzen den aldaketa soziala ez bada langile nafarren baldintzan kontuan hartzeko, Elan eta Laben ez dugu deus ulertu. Mi esker. 2016ko Sanferminetan neska bat bortxatzeagatik espetxean dauden bortz akusatuek fidantza bat ordaintzaren truke kalera atera nahi dute. 2016ko Sanferminetan neska bat bortxatzeagatik espetxean dira 5 gizonezko. Epaiketaren zain daude behin-behinean preso eta orain 5 akusatuek eskatu dute kalera ateratzea fiantza baten truke. Nabarmendu dute behin-behinean espetxea mantentzeko arrazoirik ez dagoela, ez dute ihes eginen, ez dute probarik suntsituko, ez dute delitua berriz eginen eta bortxatutako emakumearengana ez dira gerturatuko. Nafarroako Justizia Auzitegiaren 2. sekzioan egin dute eskaera hau 5 gizonezkoek. 5 akusatuek nabarmendu dute bizitza suntsitu diela kasuak eta berresten segitzen dute bortxaketa ez dela hala izan, emakumeak nahi izandako sexu praktikak izan zirela. Eta droga operazioa izan da, Nafarroan 54 kilo speed atzeman ditu Guardia Zibilak eta guztira 9 lagun atxilotu dituzte. Guardia Zibilak 9 pertsona atxilotu eta 54 kilo speed atzeman ditu Nafarroan. Atzemandako guztiak 2 milioi euroko balio izango luke merkatuan eta trafikatzaileek Sanferminetan saltzeko asmoa zuten polizia iturrien arabera. Carmen Alba, Espainiako gobernuak Nafarroan duen ordezkariak azaldu duenez, 7 gizon eta 2 emakume atxilotu dituzte Perillan operazioan. Gainera, 4 miaketa egin dituzte bat Zumarragan eta 3 Tarragonan. Anfetaminaz gain 300 gramo heroina, 2 kilo hatxiz, 10.000 euro eskudirutan, 2 ibilgailu 9 milimetroko pistola bat, 6,38 milimetroko beste bat, erasorako fusil bat, eskopeta bat, munizioa eta droga nahasi eta banatzeko materiala atzeman dituzte. Polizia judizialaren arabera operazioa zabalik dago oraindik. Antza denez, taldeak segurtasun neurri handiak hartzen zituen droga mugitzeko. Esate baterako, droga zeraman ibilgailuaren aurretik beste bat joan oizen, bidea zabaldu eta kilometro batzuk aurrerago polizia kontrolik zegoen jakinarazteko. Droga Nafarroari iritsitakoan egun batzuetan kalean uzten zuten ibilgailua droga barrutik atera aurretik.
Eta uda jetzearekin batera Euskal Herriko hainbat herrietan festak lertu dira eta lertzear dira bertze hainbat herrietan. Eta honen arira jaiak gozatzeko espazioa direla gogorarazi du Bilgune Feministak. Jaietaz gozatzeko ezinbestekoa da bestegi gozatzen uztea eta jaiak, ekimenak eta plazak birpentsatzea. Halaxe ohartarazi du Bilgune Feministak. Sanferminak astear denean berdintasunean eta parte hartzean oinarritutako jaien alde egin dute eta gogorarazi gozatzeko espazio izan behar dutela jaiek eta horretarako oinarrizkoa dela deienei parte hartzeko aukera eskaintzea. Orain arte gizonezkoentzat soilik zabalik izan diren hainbat espazioera aipatzen ditu esaterako mutil dantzak eta nabarmendu apurka horiek ere ari direla emakumeen ikusgarritasuna ahalbidetzen, baina nabarmentzen dute aldaketak kualitatiboa ere behar duela izan, integrala, muinekoa eta aldagai bakoitza zeharkatuko duena. Zentzu horretan funtsezkotzat jo dute ikusezin eta neutralitzatuta dauden jarrerak eta nahi gabe egiten diren kontuei arreta jartzea, hortxe dagoelako batzuen eta besteen gozamenerako giltza. Duela 15 urte hasi ziren Bilgune Feministan herri jai parekideen alde lanean, horretarako hainbat ildo zehaztu zituzten besteak beste emakumeen parte hartzea bultzatzea herrietako jai batzordeetan, jaietan adierazpen sexistak baztertzea, erasoen prebentziorako kanpaina bultzatzea eta jaietan ikuspegi feminista txertatzea. Eta eguraldi goibela gurean goazen astebururako pronostikoa zein den ikustera. Gaurkoan ekainak 30, hodeiak eta euria orokorrean Nafarroa osoan. Gauean atertuz joango da eta ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da bolada gogorrekin. Temperaturari dagokionez, pixka bat jaitsiko dira. Iruñaldean zerua estalita egongo da eta euria egingo du noizbehinka gaualdera arte. Ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da eta 18 eta 9 gradu arteko balioa emango da. Baztanen gaur hodeiak nagusi eta euri ugari egingo du, batez ere ekialdean. Ipar-mendebaldeko haize bizia ibiliko da orokorrean eta 10 graduko minimak eta 14 graduko maximak izango dira. Bihar Iruñaldean arratsalde gau partera arte egun hodeitsua izango da eta mendebaldeko haizea ibiliko da. Temperatura maximoak zertxobait jaitsiz. Baztanen zerua oso hodeitsu egongo da eta zaparradak botako ditu. Mendebaldeko haizea jarraituko du eta temperatura maximoak gutxi jaitsiko dira. Ekainak 30 gaur hortzirala goazen egunak utzizkegun albisten errepasoa egitera titularrekin. Nafarroak gaur lapurtua sartu ditu frankismoaren biktimen legearen barruan. Altsasuko gazteen senideak Europako Parlamentuan izan dira babes eske. Martxoaren 11ko istiluengatik atxilotutako 3 gazte errenteriarren espetxaldia berretsi du Auzitegi Nazionalak. Maria Txibitek jarraituko du PSN-ren idazkaritza nagusian. Espainiako kontuen auzitegiak 2014 eta 2015 urteetako Nafarroako kontu orokorren dokumentazio eskatu dio foru gobernuari kontuak ikuskatzeko asmoarekin. Nafarroako gobernuak ordea horretarako eskumenik ez duela iritzi dio. LAB eta ELA sindikatuek ekarpen bateratu egin diote Nafarroako kontratu publikoen legeari. 2016ko Sanferminetan neska bat bortxatzeagatik espetxean dauden 5 akusatuek fidantza bat ordaintzaren truke kalera atera nahi dute. Guardia Zibilak 9 pertsona atxilotu eta 54 kilo espita atzeman ditu Nafarroan. Bilgune Feminista jaiak gozatzeko espazioa direla gogorarazi du. Eta bertzerik ez hauxe izan da dena, mila esker zuen arretagatik eta asteburu ona izan. Astelehenan itzuliko gara, betiko orduan, arratsaldeko 3 aurrera. Aio! Laktu jogurta, astindu eta edan.
naturale. Laktu jogurt. Orain ere, laktu jogurta gaingabetua, 100%! Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta uraz hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta pinpon. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean, zuretzat esneki bihurturik modu natural.